Baldago kontrako eredurik ikusentzunezko errepresentazioetan, alegia, gizoneskoarena, tradizionalki gizoneskoarena konsideratu den esparru batean, aditu bat agertzen denean emakumea izatea, eta esatea gizonari pues nola aldatu behar dituen bujiak, bueno, ez dakit bujiak aldatzen diren. Ez naiz aditua. Baina, bueno, ulertu duzu esan edo dana, ez? Nola konpondu kotxea, gimnazioan nola egin hobeto flexioak, ez dakit zer. Bueno, hori da, pentsatu daiteken gauza bada. Agertzen alda olakorik, eta ez bada agertzen zergatik. Edo, hobetzen da, zergatik emakumearen kasuan, bai, onartzen da aditu bat etortzea eta gizonezkoa izatea. Naiz eta esparru hori guztiz emakumezkoarena izatea. Bai?